Sagardogunari hasiera emateragoaz, maiatzaren lehenaren bezpera izanik, langileak laugarren estatua holtzara ekarriz. Bakizue sagarrondoa dela Euskal Herrian frutarbol landatuena, eta hoberen egokitzen dena edozein lurzoru eta klimetara, langile klasea bezala. Ze panorama ilun eta hotz honetan, tinko eusten ari gara gizkigileari. Sagarrak bezala nahi gaituzte, zapaldu, prentxatu, patxa egin, baina jai dute. Ez dakite gu hemen dauden sagardo gorenak bezala, Euskal Herriko klase, kalitate goreneko klasea garela. Beraz altxa, sagardo gile, naiz etxeko Andre, langile langabe, pobre edota prekario, mileurista, pentsionista, gazte eta ez dain gazte. Zer iruditzen, egunari hasiera ematen badiogu, guregatik txotxe egiten. Espero dezagun gaurko sagardoak aje handiegirik ez uztea, eta bihar maiatzaren lehenean dauden deialdi ezberdinetan parte hartzea. Gaur disfrutatu egunaz, eta egin dantzan langileon iraultzaren izenean. Egun hau posible egiten duzuen guztiongatik, gurekin ez daudenengatik, herri hau askiago egiten duzuen langile guztiongatik, zuengatik, guregatik. Gora munduko langileria! Gora! Txot!